Tu, entzun. Eri gaizki da euskuara, aunque hilurran espada ere. Pero bai, en plan kasi hilda. Rollo egun oroz gibeleratari. Iparretik egorat, alo zazpi herrietan barna, ala da gaitza, en verdad. Orotan kantu bera da entzuten literal. Gazteek ez dute gehiago euskuara mintzatzen. Eman tasabaltzazu, dio gure kantak. Dale manin, dilo tata. Pero zer diogu munduari emaiten ahal, ehortziak bagira gaur. Horra, paloke behar giren lehiatu, eta saiatu gure euskuararen begiratzerat. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri Durangoko azokak inporta ez diola eta gerora Durangoko azokara doan euskal podcast bakarrera. Egongo gara, abenduaren 7an, ordua esan daiteke. Bai, bostetan podcast gunean, berba gunea, ez dakit nola dituguten. Ermita batean. Horregongo gara, Belarri jana, representando. Hori da. Toki gutxi daude eta ez dakik nola funtzionatzen duen, baina nahi duena etorri guztera, egongo gara. Started from the bottom, Eta Hori nau da. guiar ermita. Hori da. Mesa ematen. Hori da. Zinda bombari gehiago eman, programa bat azteko. Zer moduz, Ane? Oso ondo, zuzelan. Ondo. Hotza. Hotza egiten dugu hemen, Jendak ezakien ez non gauden ez du importa. Ja, toki guztietan egiten du hotza. Bai, hori da. Gaur egun berezia da. Espero dugu gaur atera izana programa hau, esan ari izateko gaur dela Euskararen eguna. Zer oparitu dira Euskarari? Niko paritu diot euskainolismoaren... Berrikuntza. Bai, Bueno, es que 2025 urte bete ditu gaur. Ez da egia gutxi. da. Eta nahi izan dugu baliatu, ikusiko zenuten titulan, gonbidatu oso berezi bat ekartzeko, euskaraz hitz egiteko, eta guk ere hartze apur bat tartea. Publikoaren eskakizunez, baina Hori da. publikoaren eskakizun negatiboaren ondorioz, Gure heiterrak isilarazteko. hori da. Edo gure heitarrei eskaintza bat egiteko ere. Hitz egingo dugu euskararen inguruan. Euskararen egunean, lehen aipatu dugu, dela egun bakarra, Hori da. esaten duzula, euskaraz hitz egingo duzula 375 egunez. Euskararen eguna da, euskararen eguna, egunero dela esateko eguna. Hori da. Ez? Hori da. Eta bilakatzen da, lema horren kontrakoa, hori egitea. Zer da egun bakarra esaten duzula euskararen eguna egunero. Eta Hori da. horrela, egun berezi guztiekin. Baina azken finean, hori dira efemeridak. Eta, por cierto, hasieran irakurri dudan testu hori, hasieran irakurri dudan testua, da euskararen eguna ospatzea proposatu zen deialdia. Lehenago, bazegoela zer, 20. mendasiera, baina guzti dutela, 40 edo 50 hamarkadan proposatu zena, horrelako irakurketa batekin, eta zu bazenekien Ane, nik aurten jakin dudalako eta ez da broma, zergatik den euskararen eguna abenduaren 3an. Da fuerte. Eta Hori da San Francisco Javier eguna? Claro. Bai. Pues San Francisco Javier, badakizu zergatik den? Ez saldu. Ez da broma bat, San Francisco Javierrek, San Francisco lehenengoak, San Francisco, zubi gorria dekizuena, euskalduna zelako, eta hilzorian zegoela. Baina da zubia egin zuena. Ez. Euskararen inguruko mitoak beti sinesten dira, nik sinestu dut. San Francisco santua, Bai. handiena. Francisco. Francisco, gure Fran. Euskalduna zen, eta hilzorian zegoenean garro bere zegoen. azkenengo hitzak izan ziren euskaraz. Ez dago jasota inor, baina kondairaren arabera hori da, eta orduan proposatu zuten abenduaren 3a. Apaiz batzuek edo dena helakoak. Eta gerora mantendu da hor. Nik egia esan, Ja, nik nekien zela San Francisco Javier, baina ez nekien zergatik. nik ez nekin, ez da hori zen, ez da lotura zuen igorrekin. Pues beti gazten da zerbait, ez? Bai. Berezik euskararen egunean. Bai, egia da. Igual, gari barren dituen txapelak eta... Eta kalimotxoa, Eta sokatira bat egin bai, tipo Gokabitz komedia, flow. Ez digute zer esan oraindik. Ja. Esperoan gaude, gure abokatuak prest. Bueno, nahi dugu hitz egin euskararen inguruan, esan dugun bezala daga apur bat korapilatsua, nazia, baina hori ere askotan erabiltzen da ez hitz egiteko gauzen inguruan, orduan gu murgilduko gara euskararen debatean, are funatuagoak izateko. Eta bueno, orokorrean gizartearen sektore batzuen partetik daude zalantza asko, daude kezka asko, daude inkognita asko, ez? Nola da posible jendak gero eta euskara gehiago ikastea, baina aldi berean erabilera murriztea, gazteek bereziki zonalde batzuetan ari diren hartzen nazka apur bat edo mespresu apur bat euskararekin,
ea gu espainolistak garen edo ez, Gu misterio bat da, zuetani. hori da. Misterio- Guk ez dugu inoren izenean hitz egiten, orduan. Ez, egia da, hauzi zaila dela, eta norbaitek nahiko balu de repente, Belarjanaren bitartez enteratu, mugimendu sozialistak euskarari buruz esateko duen guztiaz, agian ez da programa hau Ez. modua, eta baditu antolakunde ateratako irakurketak, bestelako hausnarketa eta reportaje sakonago batzuk, saiatuko gara horteko ideia batzuk eta gure egiten ditugun ideiak ere bai, asaltzen gaia kokatzeko, no? Hori da. Bai, Belarrijana ez da politizazioaren etxea. Da politizazioaren portala, meatua, mitiko, moskorrek, txisa egiten duten portala. Bueno, Baina mugimendu Gustatu sozialistaren, zait, bueno, gustatu etxea igual ez, baina mugimendu sozialistaren edukia bada pasabidea gutxienez politizaziorako. Daude hainbat arteka, bueno, bai. egin ziren jardunaldi batzuk, jo bertara informazio gehiago eskuratzeko. Eta turismoko ofizina, de repente. Bueno, orduan gure ustez, euskararen auziari heldu behar zaio politikoki. Ez da borondate kontu bat, ez da bakoitzak hartzen duen autu pertsonal soil bat, baizik eta euskera, munduko gauza guztiak bezala, dago zeharkatuta, gizartetik, eta orokorrean euskerak, euskal kulturak zapalkuntza politiko bat edo zapalkuntza sistematiko bat bizi du. Orduan horri heldu beharko genioke euskeraren inguruan hitz egingo badugu. Euskera askotan aipatzen da dela como, ez dut ikusi, baina Son Goku berpisten da denbora guztian. Son Goku? Bai, bueno, ez dakit. Ez que dago bat morenoa eta bestea rubioa, Vegeta edo Son Goku. Ez naiz oso Son Goku Ni ez zale naiz oso izan inoiz. otakua ere ez. Dragoi bola zetak. Dragoi Bueno. bola zetak. Bueno, euskera da tipo Son Goku, esango dugu, eta da hilzorian hainbatetan egon den hizkuntza bat, baina gero beti berpizten dena. Koldo Mitxelenak esate zuen, euskararen misterioa ez dela bere jatorria, baizik eta bere biziraupena, nola egon diren horren beste berpizkunde. No, eske jatorria argi dago, no? Jatorria da, Jon Maiak asmatu zuen euskera, zorioneko aurkitu zutenean, esan zuen, behar dut hizkuntza bat, segire un tweet idazteko. Eta esan zuen, pues, handik eta hemendik sortuko dut hizkuntza hori bat, eta euskuara dituko dut. Eta eskuara. Ez, eske hortik zigoan. Bai. Ikusi zenuen zorioneku, deskubritu zenean justo zegoela modan gazteizko txabalei hori esatu, con los guantes negros de Nike. Izan Eta jarri amazortzi. zioten zorionekuri los guantes negros de Nike. Ba, ez nuen ikusi. Ba, oso meme ona. Seguro Oso izan ona. zela Jon Maia, nola ez. Bueno, egin nahiko genuke ere, demostratzeko, euskara auzi politiko bat denean, auzi historiko bat ere badela, egon dela garai historikoen arabera baldintza zehatz batzuei lotuta, eta are gehiago, euskarak ez daukala horrelako eramaile zehatzik, baizik eta euskara harreman sozialen produktu bat denean, bere eramaileak aldatzen doa zela, eta guk ere birplanteatu beharko genukela, zein izan beharko duen euskararen eramaileak benetan edatu dadin, edo salbatu dadin Son Goku bezala. Bai, lotu izan delako historikoki batzutan topiko hori, euskaldunak dira, baserritarrak eta ez dakit zer. Eta gero gelditua demostratuta, 20. mendeko historiaren eta baita gaur egun ere, ez dagoela lotuta horrelako arketipo sozial edo klase sozial konkretu bat. Hori aldakorra dela eta zerikusia duela politikarekin. Hori da. Hor, errepaso txiki bat egitearren, bai egia da, 20. mendean, euskera bazela, herrizearen hizkuntza, Euskal Herria zen, gaur egun Bokabitz komediak irudikatzen duten bezala, duela antzekoa, eta zentzu horretan, Bai, kalimotxorik gabe. hori da, kalimotxorik gabe, ez dakit zer edango zuten. Coca-Cola bakarrik. Egia da, hori egia da. Bai, bueno, hor dudak ere egon daitezke. Beste podcast batean hitz egingo dugu horren inguruan. Orduan, orokorrean, euskararen hiztunen kopurua 150koa zen, egunerokotasunean erabat integratuta eta sustraituta zegoen hizkuntza bat zen, eta 19. mende amaieran aurkitzen dugu lehenengo industrializazioa, hau da, esan dezakegu, kapitalismoaren sarrera batera bideratzen dela gizartea, eta hor ja, hiriguneetan gaztelania azten da nagusitzen. Hor, dago beldurra, euskera desagertzeko, baina ez da desagertzen, ikusiko dugu zergatik. Hori egia da ere bai, uste dut ordurako ja, bereziki Ipar Euskal Herrian edo Frantziako estatuan ja euskararen aurkako debeku zerrendan evoluzio bat trazatu daitekena Frantziar iraultzatik eta bereziki, ez iraultzaren ondorio zuzen bezala, baizik eta Frantziar estatuaren joera guztiz zentralista horrekin lotuta, eta gainera hor bai lotzen dela euskara, agian iraultzak zekarren
prozesu aurrerako horren aurkakoen hizkuntza bezala, ez? Apaisak eta bar, eta bar. Bai, euskera zen hizkuntza kontserbadorea. Osa, ordurako ja, debeku bastante daude, publikoan hitz egiteko, imprimatzeko debekuak, eskoletan euskarare debekatuta, eta bar. Debeku hori Hego Euskal Herrira etorriko zen beranduago, frankismo garaian, badakigu, euskararen jasarpen oso handia egon zela, Espainiak behar zuen horrelako eraikuntza nazional bat, eta homogeneotasun bat bilatzen zuen bere lurralde osoaren baitan, eta horren bestez euskara jasarri bar zen, debekatu bar zen, eta bar. Zer gertatzen da, hemen imaginatu dezakegu euskara normala izango zen bezala desagertzea, edo oso hilzorian egotea, baina, nola esaten da, como garai gogorrek gizaki sendoak egiten dituztela. Hori da Jordi Wilden. Esa era zar bat, asmatu zuela John Mayak ere euskeraz. Hori da, Jordi Wildek izango lukeen zeo zer. Eta egoera guzti horrek ekarri izan zuena zen euskeraren galbidea bainoen justo euskera den erresistentzia bat. Eta momentu horretan euskera zen ikurri iraultzaile bat, edo, bueno, gutxienez balio progresista batzuekin, politizazioarekin, kutsu oso antifrankista bat zeukan, orduan, esan dezakegu garai horretan euskara bilakatu zela, erabat progresista. Aurreko zikloko mugimendu desberdinek euskararen defentsa irmo bat egin zuten, eta batez ere langile klaseari esker eta estrategia iraultzaile bati esker, en parte lortu izan zen euskera bizirik mantentzen. Bai, iraultzaile ere bai, oposizio totalaren terminoetan, apurketaren terminoetan, ez? Bai, eta ez da euskara hizkuntza bera, derrepente bere lexikoa progresista zela, baizik, eta hizkuntza bere egin zuenak eta bere proiektu politikoaren barruan sartu zuenak, zeukalako, zuk esan dagoa, proiektu bat, iraultzaile edo eskubide sozialen aldekoa, eskubide politiken aldekoa, gizarte burgesaren iraultzaren aldekoa. Hori da. Orduan bertan, pues, bueno, aurkitzen ditugu zenbait mugimendu eta zenbait ekimen euskera bultzatzeko, pues, ikastolak, euskalduntze oso handi bat eman zen langile klasearen parte batetik, eta hori langile klase A momentu horretan ere asko langile klase migratua zela, orduan horrek agian ere iradokitzen digu migrazioak ez dakarrela zuzenean euskararen galera, baizik eta igual beste faktore batzuk daudela horren atzean, pues, irratiak, gau eskolak, ez egiten desgrazia, ikusi duzu memea de nora zoaz a la biblioteca nocturna, eta doaz drogatzera, pues garai horretan izango zen al revés, nora zoaz eta zijoazten a la biblioteca nocturna, ez ni sartzera farlopa lontza batzuk. Bai, tal cual. Bai, klar, euskararen aldeko jardun guzti hori neurri handi baten klandestinitatean garatu behar izan zen, ikastolekin, bai, debekatuta zegoen momentu batean, pues jendeak atera zuen segulako borondate politikoa eta sakrifizioa era militante batean euskara berpizteko. Eta horren ostean aurkitzen duguna da trantsizio garaia, frankismoaren azken urteetan ja eraman ziren aurrera aldaketa ekonomiko batzuk, sozial batzuk, zeinetan Espainia sartu behar zen bai ala bai produkzio modu kapitalista modernoago batean, zegoen oso atzeratuta zentzu horretan, orduan hasi ziren aurrera eramaten aldaketa batzuk. Orduan, bueno, zentzu horretan, da trantsizioan gertatu zen zeo zer Euskal Herrian, orokorrean, mugimendu iraultzaileen arriskua zegoen, bazegoen arriskua, Franco kutsi zuen dena ondo lotuta, baina bazegoen arriskua haustura politiko, erreal bat egoteko, eta hori moduren batean neutralizatu behar zen, baretu behar zen, eta eman behar ziren itxurak, benetako aldaketa bat eman zela, eta errealitatean, etzen horren beste horrela gertatu. Eman ziren, bai. Eskagizun hori guztiak asimilatu nahi izan zituen estatuak, eta lortu zuelakoan gaude, no? Bai, por lo que sea, no? Bai. Orduan, orokorren esan daiteke, trantsizio garaian euskera, beste hainbat gauza bezala, instituzionalizatu zirela, eraman zirela aurrera bide legaletatik, kapitalismoa gai izan zela horiek asimilatzeko, ez horiek bakarrik euskeran, Osa, adibidez, langileen exigentziak barne hartu alizateko, eraman ziren, sortu ziren sindikatuak, eta baina dena lege formalen bitartez, edo, instituzioen bitartez eramango zenak, mitiko zoazenean, iako jendeari fijo gertatu zaiola, nahi duagin, horretarako joan barzara zuzendaritzaren gana eta daude organoak bertatik eraman alizateko aldaketa guztiak. Bai, burokratizazioa. Hori da. Orduan, egon zen asimilazio administratibo eta instituzional bat. Bai, eta neurri batean, hau da ere kapitalismoan etengabe gertatzen den trampa hori, ez dituzu eskakizun batzuk, eta lortzen dituzu betetzea, adibidez, Euskal Eskola Publikoa,
zen ikastolen tradiziotik zetorren aldarrikapen bat, ja beharrezkoa zela, estatuegu aparatuek ere jartzea parte bat horretarako, claro, horrek egiten duena da, eta arteka horretako kontzeptua da, kalean zegoen mugimendu eta antolakunde guzti hauen biki instituzionalak, ez? Como el hermano malo, sortzen dela, el hermano instituzional. Bar Simpson. Hori da, rolloa da hori guztiz. Eta horrek hartzen du, de repente, zentralitate guztia. Eta horrek esaten du, badela, garaipen batzuk direnak, baina aldi berean, sakontzen dutenak asimilazio politiko batean. Eta nolabait, harreman dependiente bat sortzen dizute estatuarekin, eta bar. Bai, eta pasatzen gara izatetik euskera oposiziorako elementu bat, oposizioak gainditzeko elementu batera, non klase ertain bat mantentzeko estoa den, sarbide eukial izateko instituzioetara, bai. zipaioek euskera ikasteko, baina gero penkatzen dute ia guztiek. Ez dakigu hor arazoa den horren beste egiten dieten test psikologiko psikopata hori edo aditz taula. Seguramente bigarrenean egongo da arazoa gehiago ez. Bai, bueno, galdu naiz, jarraitu. Bai, hori, orduan azken finean transizioaren ostean, transizioaren egora aipatzen dugu delako gaur egun daukagun egoeraren egora politiko berdina, naiz eta, bueno, gauza batzuk aldatu diren, realki basean dagoena ez da aldatu. Eta orokorrean ikusten duguna da, gaur egun euskera aurkitzen dela egoera diglosiko batean. Egoera diglosiko batek esan nahi duena da, bi hizkuntzak edo bi hizkuntzek bizirauten dutenean, hizkuntza bat egotea besteari aspiratuta, edo hizkuntza batek funtzio sozial oso konkretuak betetzea. Askotan gertatzen da, hizkuntza zapaltzaileak esango dugu, eukitzea kontrol administratiboa, instituzionala, eta kontrara, hizkuntza zapalduak eukitzea kale mailako kontrola, bai. Kale mailako erabilera informala, baina euskerarekin ez da hori gertatzen. Eta nahiko bitzia da. Eta, bai, dato kurioso. Ez da hori gertatzen, zain justo gertatzen dena da, euskarak badaukala representazio bat ez osoa, argita garbi, baina badaukala representazio bat. Eta Euskal Herriko terreno konkretu batzuetan, EAN hori da. Porque gero dagoen perkala ere da larria. Bai. Euskerak Euskal Herriko zonalde batzuetan ein batean badaukala representazio bat, baina kontrara, esparru informalean ez daukana. Eta zentzu horretan da problematikoa, ze euskera gaur egun ez da gai jendearentzako asetzeko behar komunikatibo guztiak. Jendeak ez daki niri zait irtetzen euskeraz insultatzea norbait, ez direlako infuerteak insultoak. Ez diren fuerteak, ez ditugulako erabiltzen. Ez ditugulako erabiltzen, hori da, gaztelaniaz ere ez da existitzen mierda seka Perez Revertek sartu duelako rain. Existitzen da mierda seka norbaitek momentu batean ikusi zuelako beharra norbaiti mierda seka ditzeko, eta horrela garatzen. Eta mina mantziolako benetan. Hori da. Bai, eta lehen eskolako adibidearekin ikusten da ondo, no? De repente eskola euskaraz da, eta jende asko daukan harreman bakarrenetariko euskararekin izango da hori, eta zuzenean lotzen du, pues irakaslearen sermoiarekin, guztiz ulertu ez eta gainera behartzen dioten hizkuntza batekin ez duena ikusten zertarako balio dion bizitza errealean, eta ez da, askotan egiten da konparazio hau, ez? Garai batean latina izan zitekenarekin lotzen dela, hizkuntza bat egunerokoan ez didana balio, litekena delako jende askorentzat euskara bakarrik agertzea institututan. Pues ondo irudikatzen du zein den egoera diglosi bitxi horrena. Bai, eta nik asko sobeto defendatu halko nuke nire gradua maierako lana euskeraz, nire lagun bati kaina bat edaten nire arazo bat kontatu baino. Edo podcast hau grabatu baino, eta nik uste hori jende gehiago hori gertatu alzaiola. Bai, de repente gaztelaniaz ez dakizu esaten etxeko lan. Hori da. Edo... Zen gehiago dira horlakoak? Borragoma. Borragoma euskeraz da? Bai, goma de borrar. Atzingia. Atzingia, egia da. Barkatu. Orduan, gure ustez, naiz eta legeen bitartez juridikoki, administratiboki euskera bultzatzea aurrera pausu bat izan daitekeen, ez da nahikoa. Ze ikusten duguna da, instituzioetan euskerak zentzu batean babes bat daukala, baina ala ere, gero eta jende gutxiagok hitz egiten duela euskeraz. Orduan, gure ustez, euskararen eskakizuna, eta gure ustez ez da eskakizun bat, da borroka bat, ezin da soilik mugatu, eredu administratibo, eredu juridiko horretara. Ofizialtasuna zentzu hartan beharrezkoa da, baina ez da nahikoa inolaz ere. Gure ustez garrantzitsuena, eta agian gure gonbidatuaren ustez ere, da normalizazio eredu bat, edo da euskerak asetualizatea hizkuntza batek dituen behar komunikatibo guztiak. Hau da. Bueno, ez dakit. Bai. Ez. Seguro prometan. Komunikazioa, nola da? Mezu emailea, mezu hartzailea, testi ingurua. Kanala,
Nik ez dut inoiz barrenatu eskema hori. En plan, aserre, o sea, como los Simpson barra guztiak, que goze naiz, no sé qué. Bueno, ba, euskerak asetu alizatea behar guzti horiek eta langileriaren kapa guztietan. Eta batez ere proletalgoan, dela gaur egun euskera heltzen ari esaien kapa bat. Eta bide bat ez dela soziologikoki gero eta edatuago ongo den kapa soziala. Osea, klase ertaina erortzen ari da, eta proletarizazio prozesu betean gaude, zuk ez baduzu euskara lotzen gero eta edatuago ongo den klase sozial horretara, izango zara gero eta txikiagoa. Orduan, karo, horra arte, zeliada, zer itxarongo dugu euskera desagertzera. Ez, gure ustez egin behar dena da, euskera berraktibatu oposizio elementu bat bezala, beste garai batzuetan izan den bezala. Eta mundu guztien euskara hitz egitea. Hori da. Ez? Hori da lortuko duguna. Amaituko dugu, Aitor Bizkarrak itzi zuen entzun hitzaldi hori. EHKS-eren, esan dut amaituko dugun, baduzu komentatu gauza gehiago. Bizkarrak itzi zuen EHKS-ek egin zituen, bueno, Arestiren urte hurrenaren arira hitzaldi bat, esan zuen, Arestik zeukala poema bat, esaten zuela, euskera, bueno, ematen ziola gogoa gorbeiara igotzea, euskeraren salvazioa bilatzeko, baina hor aurkitzen zuela bere burua Bilboko kaleetan milagro baten zai. Hor nahi zuena esan Arestik da, ez dagoela milagrorik, bakarrik dagoela Bilboko kaleetan eta kale guztietan proiektu politiko benetan iraultzaile bat auspotzea, euskera zentroan jarriko duena, eta albidetuko diona langile klase osoari euskera ikastea. Ondo. Zan dugu, ondo, bai. Osa, milagro baten zaida, zerbait egin behar da. Hori da. Eta podcast hau. Milagroak ez dira etortzen, egiten dira. Naiz eta jende asko gu gorrotatu. Podcast hau da milagro horren parte bat. Hori da. Ez, esan edut. Gu borondate horretatik egiten dugula ere bai. Eta besterik gabe, emango diogu pasoa gaurko gonbidatu oso bereziari. Ikusiko zenuten tituloan, bera da, Kike Amonarriz. Bueno, gaizo, Kike, zer modu zaude? Ba, orain arte ondo. Orain arte ondo. Eskerrik asko tortzeagatik, gure urduri jarri gaitu apur bat. Bai? Bai. Hain itxuzio nahi? Ez, uste du balako dela, agian, inoiz gonbidatu dizuten toki kutre eta ez ezagunena. Uste guzu horrela dela? Ez esan non gauden, sekretoa da. Ba, ez dut esango non gauden, baina horrelako leku desente ezagutu. Egon zara euskaraz egin diren gauza audiovisualen eguneko oso handi batean, parte hartzen gonbidatu bezala bada ere, elkarrizetetan eta, ez? Bai, egokitu zait, besteak beste zarra nahi zelako ja, eta orduan, bai, urteen akumulazio horretan, elkarrizketak ere pilatzen dira. Deitu alzaitugu Kike. Ez que, zu bezalako figura bat ikustea hemen gaztelu honetan. Nola nahi duzu deitzea? Amonarriz jauna. Txit gorena. Txitke, bale. Horrekin hasi nahi genuen, hasi baino lehen tratatu nahi ditugun zenbat gai lantzen, hasteko repaso bat zure lanena edo bizitzarena. Wikipedian ikusi dugulako zure audio bat, esaten, zehatz-mehatz, ez duzula inoiz jakin oso zure burua definitzen lanbideari dagokionez, edo ogibidez, edo hori. Gaur egun zer esango zenuke zarela? Ba, erantzun errezena da autonomoa. Autonomoa. Eta orduan ez dezu ezer zehaztu behar, ez? Ja pitin bat matizatzen hasizke, osatuz behar, ni soziolinguista. Zergatik, ez dagoelako karrera hori. Beraz, esan dezakezun bazarela karrerarik egin gabe. Eta bestela, ba, egokitu zait, euskara teknikari izatea, ikerketa lanetan aritzea, soziologia ikerketa enpresa batean. Euskara teknikaria, zer da, soinu teknikaren ondoan, norbaitek euskaraz gaizke egiten duenean volumena jaisteko. Bueno, edo igotzeko ere izan diteke. Bai, orduan, bai, egia da txikitan, alabek batzutan galdetze ziatela, aita, baina zu zertzara. Eta etzen erreza, esplikatzen, salsa diferentetan, baina, bueno, esango nuke, batetik soziolinguista, humorista, bi ardazoietan ibili naizela bizitza guztian. Ikasketak euskal filologia, eta hortik bastante segidan hasi zinen idazten argian, okeres banago, zeruko argia ditzen zen, edo... Bai, orduan zeruko argia zen, bai, eta nik karrera egiten alin itzela, hasi nintzen zeruko argian idazten, eta orduan hasieran artikulu arti serio ordi broma, bazegoen titiriteroak izeneko sail bat, aste batez
ez itzean ezer buruatu idazteko, eta pensatu, jo, baitu txiste batzuk hemen. Txiste propio. Zentzunakoak. Kopiatzen zenizkion jendeari herritik. Bai, txistea da materia herrikoi, Bai. Horri bat, idatzi nuen, txistekin, eta sekulako arrakasta izan zuen, eta orduan, 33 urte egin dituen txisteak idazten. Eta horrek ere irekizizun atea, beste txistearekin lotutako beste gauza batzuetan parte hartzen. Nila idazten hasitan egon txisteak, orduan jakin nuen, bazela iparraldean, irrik gaua izeneko histori bat. Eta elkartzen zitela, humorea, eta txistea kontatzea, eta orduan euskera talde bat sortu berria genuen Tolosa, nahi genuen ere ohiko gauzetatik kanpo ere zerbait egin, beste jende batengan ere hurbiltzeko, eta txistea gara bat egiten badugu, eta ez hautzen alduzu txisteak kontatzen ditu beste inortu, ez. Orduan txisteak euskaraz gaina, illa inork ez dituen kontatzen, badago bat, Berasteiko festetan, holtzara iozana, goizeko ordu bintan, eta horren asizana txisteak kontatzen. Bai, zein da, amasakoa, Jose Ramon, deitu iozu. Geo, Jesus Peñaricano, bersoren anaia, barek ere kontatzen ditu noiz, venga, eta horrela juntatu ginen El equipoa. Zen stand-up komediaren aitzindaritza. Eta handik hasi ginen, eta handik ero, Jose Ramon Galarraga eta biton, urteak egin genituen, txiste kontatzen, 4 kasete nahi batura, bai. Saltzen zianak, besteak beste, gasolindegietako da, horre egoten ziren horrelako postu batzuk, eta gu egoten ginen Elfariren aldamenean. Egoten zan Elfari, eta Kike eta Jose Ramon. Garai horretako Espainiako txiste kasetak izan behar dira, ez? Txiste oso... Era konkretu batekoak, ez? Mundu ikusera jakin bat erdi, ez? Denetarik zegoen? Nik ikusi izan dituan inoiz dira, tipo, el enano y el no sé quién. Guia hortik urroteixeago gehonden, bai. Zuk ere idazten zituen txiste propioak. Ea, bururatutakoren bat edo beste, baino gehien ezean bildutakoak. Baina inoiz ez ara jarri pentsatzera txiste bat, ez da, bururatzen bazaizu, apuntatzen duzu. Eta gero egokitu asko. Eta orduan hor bai dago, egokitu alde askotara gainera, bai genero ikuspegitik, bai bestelako ikuspegi batzuetatik, bai jokoak balin badia, jokori nola ekargen ezake gurera, horrelako, eta gero personajenak balin badia, gurera ekarri, egokitu, eta orduan hor bai egiten dezu, jontxo, egokitu. Txistearen zientzia, eta hortik ere, lehenengo telebista programa, nik ez nuen ezagutzen, Txiskola. Txiskola, ikusteko. Zuzinen txiskolaria. Eta txiskola baino lehen, baziren batzuk, gero aipatuko dugun gai batekin lotura duena, eta izan zen Balinda. Balinda komunera joan. Eta orduan oso modan zegoen esaldiat. Hori izatea? Bai, Balinda komunera joan, handeño, Balinda komunera joan. Eta Balinda, eta izan, nola esan liteko hori. Eta orduan, euskararen inguruko lehiaketa bat, Andoni Egainak aurkezten zuen, eta Miren Azkareta eta Bilo genukan horrelako mai bat gaiak lantzeko. Eta izena jarri genion Balinda, eta izen horre gaina polemika ere sortu zuen. Eta gero torri izan, hau zan artisten utopia, eta zen euskara zeindako lehen sitkomedia, Aizpeagoenaga eta Elena Iruretarekin batera, eta gero torri zen Txiskola, zala? Txiste lehiaketa bat. Eta gero bat egon beste sitcom moduko bat, begiratzen ari nintzela, lehenengo aldiz ikusen dituen gauza asko Txiskola hori, eta beste serie bat bin eskazirena. Hau da. Hori da, bale. Hori izan, artisten utopia, artisten agentzia moduko bat. Jazen lehiaketa bat, jendea juntatzen horra. Txiste kontatzen. Eta arrakastatzu izan zen? Sekulakoa. Bai ez? Izan zen bomba bat. 80 marka, edo no izan. Bai, ze ure izan zen, lehen aldia, telebistatik horrela, jendea txisteak euskeraz kontatzen zituena, eta jendea parritzea zuen, eta jendea zan herrien arteko lehia bat. Eta orduan izan zen boom bat, ze jendea de repente esate zuen. Eta gero guk geukere sortu gero bagen dituen, Peterren Sorena eta Bion artean kontatzen genituen txiste eredu batzuk. Eta orduan han bestelako teknika batzuk ere erabiltzen genituen. Zein da munduko herririk merkeena, handu hain. Bueno, horrelako historia, baina hiek
ordurarte egin gabe ez daude. Ja. Jendearentzako nola esaten da, arabieraz nola esaten da, andaluzieraz gobernu paktoa. Aceituna. ¿Es? Bueno, pues, horrelakoak, eta zan, andaluzieraz alemana handik sortu genitun. Improvisazio kontu bat ere bat zegoen, edo ez? Gutxi. Gutxi. Improvisaziorik onena da ondo prestatutakoa. Esaldi potente bat esatzen bakoitzan botoi horri mango diot. Rankin ba. Ondo. Niri harritzen hau aburu bat, ematen ari dela sareetan eta horrelako gauzan nostalgikoen loraldi moduko bat, Instagramera igotzen dira guazamankeko rekopilazioak. Adibidez, txiskola hori ez dut inoiz ikusi, uste dut. Ez da dagoen galduta hor nonbaiten... Bai, ikusi egiteke gaur egon. Ez, primeran ere ez dago. Euskaren kodintzen edo horrela igual. Igual bai, Egia da, urte asko pasa direla, eta gaur egun gauza batzuk segurazki atentzio emango lukete. Baina gero badira beste gauza batzuk segurazki oso esate batereko. Bazegon gauza bat gaur egun ia inpentsable dana. Eta zan, 5 musikotako orkestra bat geneukan txiskolan. Eta tartean zon, Michelduko, Carlos Jiménez, Jose Rasenperena, horiek guztiak, zeuden han, musika jozen, zuzenean, rafagak eta gaur egun hori ia pentsatzen. La ruleta de la suertego gitarrista loko hori. Eta pertsona bat izan dela paloma ematen diola letrei. Eta gero etorri zen Miluze. Bai. Zer esaten duzu Miluzeri buruz? Zuk zer esaten duzu, Martin? Zuk, a ver, zuk esaten duzu. Eta irabazi nuen. Irabazi nuen Portaventurako bidaia, oraindik bat berrogei neurtzen ez nuenean. Baina, irabazi behar da, zuk irabazi zenuen. Ni ez nintzen orkestu, ez nola gauzatu nahi. Beraz, esperientziarek markatu zeintuen. Izugarri, bai, ez da broma, ni markatu ninduen. De hecho, ikusi zintuzteanean idazkitazu mosketa bakoitza eta gero simulatzen itzultzen zinetela palestra horretara, izan zen gogorra ikustea, telebista guztia faltsua dela. Nola. Montaje guztia. Kumeen ilusioak apurtzen. Ez, baina ondo ontzen, Miluz ere oso argaztatu izan zen. Berez, edo jarraitzen du izaten. Eta jarraitzen du izaten. Bere neurrian, gaur egun, telebista mundua erabat aldatu delako. Miluzerekin, erakutsi nahi izan genuen azan, euskerarekin jolastu zitekela. Eta askotara jolastu zitekela. Eta hori izan zen gure helbururi nagusiena. Miluze dator aurretik Antxon Olariaga eta Asisko Urmenetarekin hor genuen kolektibo bat, Zazpiak Batman izeneko kolektibo bat. Kolatu alko diguzu zerbait. Eta Zazpiak Batman kolektiboan, hainbat historia egiten genituen, eta esan argotan lantzen genuen, herrietako esakerak biltzen genituen, hizkuntza larda eskatzeko sistema. Eta horren esan, hau, sozializatzeko telebista, behar da. Sortu genuen, zorionez, formato hori. Formato hori hasieran izan zen, astean bengoa, 13 atal izan ziren, Asisko marrazkiak egiten zituen, ilaskik bere historiak ematen zituen, nek aurkezten nuen. Eta gero hori ja bihurtu zen egunerokoa. Baina hori izan zen oinarria hortik, Euskal Herrian zehar, jasotako hainbat historia, eta hau nola sozializatu. Hortik etorri zean, tribuaren berbak proba. Hortik etorri zen esamesak proba. Zer orduan, esamesak idazten hasi ziren, liburuska bat atera genuen Lazkaoko kilometroak zirela eta eskatu ziguten, eta zan SMS-ak erabiltzeko, eta gida liburu moduko bat. Eta zuak hori osatzea. Eta honegatik ez dugu ezer kobratuko, baina baldintza bat jarriko dugu. Ate baitu zuen 50.000 ale. Bilatu finantziazioa. Eta hori izan zen. Eta zabaldu behar dezue Euskal Herriko eskola guztietan, euskaldietan, hau zabaldu behar dugu alde guztietan. Eta gauza kurioso bat, zer ikusi daukana, gaurko hainbat gairekin. Ura atera zen, eta hori antolatzen zuen Lazkaoko ikastolak. Eta dituzi guten, han inguruko ikastola batetik, batxilergoko euskera batzordeko ikasleek protesta egin zutela, liburuska hori banatu zelako,
eta jarri zituztelako kartel batzuk SMS izkeran idatzi eta laburdurekin. Zen, iruditzen zitzeien, euskera zegoen egoeran egonda, hori bultzatzea euskeraren kontra egingo zuela. Eta orduan, joan ginen batxilergoko ikaslekin eztabaida bat izatera, esplikatzeko, hori ez hartzan, ze garrantzitsua zen hori ere erabiltzea, erregisturak zer ziren, hori jolasteko zela. Ziren gaztea burua konservadoreak, orduan, ez? Bakasu hartan bai, eta gaina esan genien, ze kuriosoa zen, eta gazteak ez ziren konservadorak, ziren, momentu hartan, ikastetxea hietan, zeuden gazterik eskerrekoenak. Bari ziren erabiltzen, kasu honetan, Frantzian, eskuina erabiltzen ari zen diskurso berbera. Eta kuriosoa zen, eta esan, bia. Frantzian frantzesarekiko erabiltzen zehorre guztien. Eta esaten, bia, artikulu hauek. Esaten nahi zuek esaten nahi zenak. Kasu honekin. Kontuz, eta orduan, bueno, ez da bida politia izan zen. Bai. Interesgarri eruditu zait, esan duzuna zuek proposatu zenutela Miluze, zuen kezka batzuetatik, ze, bueno, telebistak ez da nola funtzionatzen zuen garai horretan, edo gaur egun, baina... hori, nor proposatzen ditu gauzak, zer falta gaur egun, eta ez dakit ezagutzen duzun Ricky Morty, marrazki biziduna, da, Los Simpson moduko bat, nik daramat urteak pentsatzen hori euskaratu behar dela, orduan, zu aldituzela manejatu azpiko kableak ETV barruan, proposatu Rick eta Morty, behar bada itzulpen gintza eta dobla etzaia jarriko ditugu, baina da, garea bat gaur egun. Gero pasa, mira, ez ditut ezagutzen, baina gero pasa. ETV baten, ez da umentzako, ETV baten gertatzen zen askotan zen, marrazki bizidunak automatikoki, pentsatzen zutela zirela umentzako, eta gero zegoen One Piece adibidez, emakumeak oso hipersexualizatuta, edo goku edo horrela, eta da como un mei trauma bat usteko modu nahiko. Baina ere, hor kristonek arpena zen. Bai, oso ondo dago, guapo dago, baina igual esen hain umentzako gauza batzuk. Bai, gero gertatzen marrazki bizidunekin, komikiekin, oroar, jendea pensatu, komikia bada, umentzako da. Bai. Hau ez da umentzako, Ricky Morty, Kontos. Bai. Eta horrela jarrita ikusita zenbat gauza egin zenituen, eta SMS-aren inguruko hausnarketa guzti hori, zu guzti duzu 2000 urte inguruan jaio izan bazina, amaituko zenuela gaur egun meme kontu bat edukitzen? Igual memelo. Baina... bai, segurazki, bai, ongo izan memeak egiten, edo, nik batzuk egin ditut. Egin dituzula? Euki duzu kontu bat, troll kontu bat jendea izatzeko. Horrelako konturik ez. Eta nori erakusten dizkiozu. Vale, agian repaso guztiago eta gero pasa egitezke hitz egitera ona ekarri gaituen gaiari buruz. Osa, neurri batean guk daramagu hilabete bastante bueltak euskararen gaiari, ze guk askotan aipatu dugu, baina goratzearren, sareetara igotzen ditugu podcasteko korte batzuk, eta korte egiten agertzen gara hitz egiten, normalan hitz egiten dugun bezala, tartean euskainolez, euskarazko akatz bat edo bestea, ahoskeran edo guztia, eta hor ikusi dugu, jaso dugula bastante hate, esaten den bezala ez, gorrotoa edo jendeak aprobetsatu duela edo zer gauza esateko guri buruz. Basikamente, guk suntzituko dugula euskera, eta garela erredun gu, eta gure belaunaldi osoa, horrela hitz egiten dugulako. Orduan, lehenengo galdera da, noiztik existitzen da euskainol kontzeptua? Euskainol kontzeptua, ez dakit noiztik. Euskainola berez, nik uste euskeraz idazten hasi zenetik ila. Euskainolezko... bai, a ber, Esteban Materre, hau izan zen 1600 piko, ez? Eta honek idatzizun doktrina bat, eta doktrina horren hasieran lehenengo esaldia da, bueno, barkatuko duzueni Euskal Herrikoa ez naizelarik ausardi hau hartzea, nola barkatuko duzue? Ze hau zen, kanpotek etorritako persona, euskara ikasi zuen, eta eskatzen nahi zen barkamena, 17. mende hasieran euskaraz idazten ari zen. Zuk esan zenuen dilotata. Hori ja, aspaldiko kontua da. Nik kasualidadez aurkitu, pasaziaten, eskuz idatzetako etxean daukat. Tolosako sermoi bat, 1808. Eta sermoiaren hasiera da, gure puebloko necesidadea. Eta azpian idatzita lapitzez, arkatzez, gure herriko beharrak. Badago hor, zergatik esate zuten gure puebloko necesidadadeak garai hartan apaizek adierazteko erderaz bazekitela.
Estatus kontu batengatik. Estatus kontu bazan. Azkenian, apaizaiek batzuetan estatus kontu bazan, eta bestea zan, hemendik kanpora joan zirelako apaiz guaiterat, euskara erdi aztu, eta etorri zirenean egiten zutelako altzuten baino gehiago zan estatus kontu. Hau askotan gertatu da munduan zehar. Ez? Zuk adierazteko gehiago zarela, erabiltzen duzu herritarrek ulertzen ez duten hizkera bat. Eta kasu honetan hau, euskararekin ere gertatzen zen. Euskainolak beraz adar asko ditu, historia luzea du, eta faktore asko biltzen dira. Euskainol mota asko dauzkagu. Gaurko egunera etorrita. Plentziakoa zarazo, ane? Eta gazteizkoa. Ez da zuen kulpa. Bota. Oso desberdinak, berdin hitz egin arren, ezin dezu hizkera hori berdin baloratu, hitz egiten duena gazteizkoa balin bada, edo aulestikoa balin bada. Zergatik, ze bien abia puntu linguistikoa diferentea dalako. Beraz, nahiz berdin hitz egin, kasu batean esango genuke irabazten ari garela, eta agian beste kasu batean galtzen ari gara ikuspegi linguistikotik. Gero da zergatik egiten den espainola, euskainola. Gero da euspainola da, euskainola da, euskarainola da, horrere, dago, graduazio handia. Eta graduazio horrek zerikusia handia du, iztunaren jatorriarekin, ezagutzarekin, ingurunearekin, eta ingurunean hitz egiten den moduarekin. Gure alabetako bat txikia zanean, txikia gazte xamarraia, behin, eta hau eskotan kontatu, esan zian, aita, jun dezake kalera. Eta esan nion, ondo esan arte ez. Eta odun esan zian, aita, bakit, baino gukola itzeite dugu. Bale. Ben. Esaldia disekzionatzen balin badeu, esan dizun, atxa, esan dizun viejo. Esan dizun, bakit. Esan, bakit esan behar dudala, joan naiteke. Baina, joan naiteke esaten balin badeu nire lagunen artean. Denak esango diate, zer nahi zen, pijoa nahi zen, friki, tal. Beraz, nire lagunek bezala, esaten, zen berak esan du, badakit, baina guk, horrela hitz egiten dugu, guk, horretatik kanpo negoen ja, orduan eta gaur egun ja. Eta guk, eta zuek. Eta zein da guk, eta zein da zuek. Guk, gea, iztun gazteak, zuek zarete irakasleak, gurasoak, euskal gintzako petarduak, eta eta gero bukeran zion, bale, eta bale horrek esan dizu, lasai, pasako zait. Badakit, egunen batian, lan elkarrizketa bat egin behar balin badut, ez dudala horrela izegingo, edo belarri jana podcastaren esatari esango balin manaiz, ez dudala horrela izegingo. Txarrago. Uste dut hori guztia badagoela. Hori guztia esan da, esan dut, Euskal Herriaren errealitate soziolinguistikoa ikusita. Bilbo handia, Gasteiz, Iruñerria, Baiona Biarritzean gelu, euskaldunduko balin baditugu, ezinbestean pasa beharko dugu euskainoletik edo frantseuskaratik. Eta nun gelditu hori? Nun gelditzen da prozesu hori. Eta hor daukagu, Asiskok, prepatu ja, Asiskok esate zuena, kolokialak ezin du beti koloniala izan. Ez dut esan durar. Nik ere ez. Esan edo, zuk izkera kolokiara erabiltzeko, ez daukazu beti espainolera edo frantzesera edo inglesera momentutan jo beharrik. Eta uste hor daukagula erronkarik handienetako bat. Hau da, gure biziberritze prozesua nola aurreratu ingurun erdaldunetan, jakinik horrek suposatuko duela ezinbestean hizkuntza kalitatea kakotxa artean jarrita galera bat. Eta bestea da, eta gero edabidetan gabiltzanak oihartzun publiko bat daukagunok batez ere, iruditzen zein badaukagula erantzukizun bat, baita ere hizkera hori zaintzeko. Orduan,
Ni beti esaten ez naiz, garbizalea ez da gutxiago ere, baina iruditzen zait, defentsako garbizaletasun puntu bat euki behar dugula beti gure buruan ere. Zainketa puntu hori. Eta gero, iruditzen zait, guzti honen kontzientzia sozial bat ere landu beharko lizatekela. Azkenean, hizkuntza gutxitu bat garenez, eta hizkuntza hegemonikoen menpe gaudenez, eta ikusentzunezkoa gero eta hizkuntza hegemonikoetan gehiago konsumitzen dira sare sozialak. Daukagun erauntzia hain da hundila, uste dut gure hizkuntza ondarearen, eta kasu honetan pixkate diskurso konservadorea ere bada, baina bada, horri ere heldu behar digu, eta horri ere txinpartak atera. Orduan, eta uste dut hor joko zelaia handia dagoela horregatik, nahi batzutan entzuten dudanean, nahi entzuten dudanean, eske gaurko gaztiak esaldi horrek esan nahi duen bakarra da, hitz egiten ari dena zaharra dela. Eta gero bai egia da, eta kritika batzuk nik ulertzen ditut alde horretatik, esan ez, Jontxo, saiatu gaitezen gure hizkerak zaintzen, baina bestalde ere onartu behar dugu, ikusi behar dugu, bat, hizkuntza guztiak beti aldatu direla. Gaur egun inori, hor badago kanta tradizional bat ez da izautzen, pipa hartu eta txoratzen naiz, kortejatzian lotxatzen naiz, abesti hori sortu zanean, jendeak kortejatu itezun. Gaur egun, esaten behizu, joan den asteburuan kortejatu altzen duen. Eta ez hau, edo oso edanda dago, edo nondik atera da, ez? Itzak aldatu dira. Orduan hor badago evoluzio hori ere hor dago. Eta gu daude hor, egia da, kezka hau ez da gurea bakarrik. Katalunian sekulako kezka daukate. Galizian batzuk ja planteatzen ari dira, era hitz egiten den kastrapo deitzen diote han, ea hori ja gallegoa den edo ja den gaztelania bat azentuarekin. Galesen kezkatuta daude, Frantzian kezkatuta daude, eta espainolaren inguruan batzuk ere bai. Uste orduan, kezka orokor bat badago, guk horri neurria hartu behar diogu, baina egia da hemen daukagun. Hizkuntza hegemonikoen erauntziarekin, espalin badaukagu ere defentsarako mekanismo batzu prestatuta edo kontzientzia minimo bat, automatikoki guztia eramango lukela, ez? Uolder. Da, uste dut oso interesgarria dela, esan duzun esaldi hori, kolokiala, kolonialarena, uste dut dolako joera hori dela, ez? Gertatu daiteken okerna da, jendeak defendatzea euskainola egitea hori delako kalean egiten dena, eta lotzea, jarraitzea lotzen, euskara bakarrik, eta ez dela iztunaren errua, baizik eta nondik ikasi duen, lotzea esparru formalarekin, ikasketekin, 2012ko testu bat ikusi nuen zurea, euskararen asignaturizazioa kontzeptua jartzen, eta bai, eta hori izan ditekela, gerta diteken gauzarik tristen aurreatik, euskainolak zer duena, eusk. Gurea podcasten da Euskara la. Nola, Euskara la. Eta dena 185 euskera, Baina hain kontu, Sestao, Barakaldo. Hor, aurreko tribuaren berbak demoraldian, elkarrizketatu gendun, Trapagaraneko lehen kuadrilla euskalduna. Ta oso konstiente ziren, beraiek ziela kalean, euskeraz egiten zuten lehen kuadrilla. Hor, imposiblea da, euskainolaren arrastorik ez izatea. Imposiblea da. Eta gero nik beti esaten dute, eta altxa dezala eskua, bere bizitza guztian jogur de fresa bat janezten. Horrela da. Vale, repaso nahiko hona, ez? Bai. Zerbait esateko. Baina, eta guain zuei begiratuta, bai, uste dut hori ez, eta denok, euskainola egiten dugu, gutxi edo gehiago denok. Kalean bizi garelako, eta baina, bai guk txip puntu bat, mikrofono baten aurrian gaudenean, uste dut hor, eta euki behar dugula, eta gero, interesantea dela ere, formula berriak sortzea, ez? Miluz aipatu dugu lehen, eta Miluzeren asmoetako bat ere bazen, formulak eskaintzea, eta uste dut alde horretatik oso libre jokatu behar dugula, import-export. Eta bapatean entzun bali madugu plentzian, gauza bat, eta jotxo, hoi gustatu zain, hori erabiltzen dugu. Eta alde horretatik, ni euskalki hitza ez erabiltzearen aldekoa naiz, eta hizkera erabiltzearen aldekoa.
eta Gasteizko hizkeraz hitz egin. Bai, justo horren inguruan gauza batzuk, ikusten zintugun, bai, zehendo dago guztia josita. Eta ez dut behiratu, Ez, baina, aipatu duzuna ardurarena egia da, nik badakigulako ze sektoretatik etorri diren kritika horiek, hasi hartu dugu brometan, eta nahi dutela, bueno, ez dakit, neurri gabe dela kritika eta dela beti bai, eta datorren sektore horretatik datozen kritikak ez dabiltza saiatzen debate politiko bat sustatzea, dira kritika oso konkretu batzuk. Bai, hori da. Baina bai dago hartura puntu bat, mikrofon hartuta, eta nahi badugu eskaini gazteek hitz egiteko beste modu bat, pues, izango zen kontraproducentea gota denbora guztian jotzen gaztelaniara edo euskainolera. Eta horregatik, eta ikustu izin dugulako Limbo programa horretan Flakofonkirekin gaur egun modan dauden esapideak euskaratzen, guk horren besterako ez, baina nik uste dudalako euskainolera bidera gehien bultzatzen gaituzten gauzak direla, ez hainbeste, ez da gindola esan, esaerak, baizik eta muletillak eta hori. Orduan, planteatzen dizkizugu batzuk, eta berdakoazun soluzioaren bat guretzako. Baizea. Lehenengoak dira, multze hori dela, en plan, tipo, rollo, como, guzti horiek funtzio berdina betetzen dutena. Ni etorri nintzen ona, en plan, toda rotuta. Bueno, todo ere sartu dut. En plan, rollo eta horiek, badago modurik. Ez dakit, gertatzen da, Agian ja formazio botaken itzake hemen batzuk, ez? Baino ez da zerrenda bat, hauek bai dia, momentu batian, sortu daitzek zan, nik esate baterako, gu etorri ginen hemen en plan lasai. Eta gu etorri ginen hemen lasai, edo lasai antzera, edo lasai antzera, edo lasai, hor bilatu benitzake, bestelako egon dauden esateko moduak. Ze gertatzen da? Ez daukate indar bera. Ja. Ez daukate indar bera, duten arte, ez? Duten arte, gau. Indar hartzeko eta hori atxagak esatezun, ez? Azken batean, hitzak dia jaboiaren kontrakoa. Jaboia, zenbat eta erabili, orduan eta gehiago gastatzen da hitzak, zenbat eta gehiago erabili, orduan eta indar gehiago hartzen dute horretik. Bai, maitasuna ere, bai. Eta guazemank, eta orduan zein guazemank. Eta gau, hainbeste aldiz entzun dezu, artxila, mortxila, entzun da, eta funtzionatzen du. Horrelako gauzak, guk daukagun problemarik handiena da, lokalak diala, askotan. Herri batean erabiltzen da, leku konkretu batean, baina ez diegu oraindik oihartzun hori eman. Eta oihartzun hori emateko beharko genituzke bozgorailu handiagoak. Baina, egon daitezkoelakoak. Talaxai planean, esan liteke, edo lehen guain lax, guain ere modan jarri. Lax, bai. Baina hori euskeraz jarri da modan edo interneten. Lax, lasaitik. Lax, etorri gara lax. Hori igual orokortu behar dugu. Bai, etorri gara lax. Orokorteko eukibarekizu lagunak, eta guk ez daukagu lagun. Ez daukazu lagunik, horregatik gaude men. Beste legon goientzeke pintxopote. Eske ere da oso tipikoa, ez? Eske dauka oso remedio errexak, kenduta, listo. Ez que etorri naiz. Ja, baina etorri naiz, jefeak, zergatik etorri zara berandu, ez que... Trena galdueteta. Ja, baina ematen duzu, gelditzen zarela hor, mas patxo que atxo, ez? Bai, baina hori bai da, ez que hori, ez que berandu etorri naiz da, eta berdina. Bai, horrela esan da. Baina gelditzen zara oso lasai, oza, ez zaizu importa berandu heltzea. Bai. Esatezun berandu etorri naizta ta hori luzatu, berandu etorri naizta. Zerratik gelditu zara diru gabe? Diru eskean nabileta eta hola itezu, eta jazta luzatu ezu. Gero zegoen literal, flipas, eta horrelako asko eskapatzen zaizkiguna. Airetu esango zenuke, flipas, ikusi utkikea morarret kaletik. Bueno, zuke zenuk esango, ziurrenik. Edo esatekotan ja zerbaiten sintoma. Flipatzen duzu. Baina flipatu hitza erabil liteke. Ez da problemari, flipatu erabiltzeko. Flipatzen. Edo gainera ja nahi bali mazu, flipatzen. Flipetan dut. Flipatuki. Gero. Ez hor, gero, guk baditugu atzizkiak eta, ez? Eta zego.
Ze Bai. flipatuki gelditu nahi. Gero, Eta- sarean bai ibili dira aditz trinko berriak sortzen, Bai. ez da flipat, datsegit, dizerdit. Bai, Eta- horiek igual zailagoak dira gero hitzez, ez? Baina nik ki adizkia asko gustatzen zait, ez? Zein? Ki adizkia, Zezu, la persona bat suabe esateko sudur handia daukala, haze sudurkia daukazuna, ez da. Orduaina, bai, osea, haze aurpegikia daukazun, ez? Eta ki horrek ematen du flipatuki. Ikusi dut, azken moradan, Mozkortuki nabilio. Azken batian dia jolasak dia, eta da, batetik edo bestetik, nola zan, Tolosan ez duen batu, eske hau oso azpimarratuta etorri da. Ja, eta oso azpimarratuta, pues oso, bueno, garbia da, zer da? Horretaz hitz egite iruak gero, no? Justo, Dago apuntatuta, Dago apuntatuta, gidoian. eta egin dezakegu horretara salto, 2019an argitaratu zelako Euskararen bidegurutzetik, edo bidegurutzetuki. Guretzetik. Liburua, Tiki. eta hortik aipatzeko negarren ideia bat zen, ari zinenan argota garatu beharraz edo hor zegoen Bai, eta hor gabeziaz. aipatzen dut uste, eske maravilloso eritu zitzen Eta- azpimarratuta. Bai. Eta horre aipatzen duzera bai, direla gauzak hori kuadrietan edo lokaletan daudela eta ondo legokela horiek zabaltzea. Eta bi dira droga sartzeari buruzkoa, dela, azpimarratuta eta gulak jan. Gulak jaten. Angulak jaten. Angulak, ja. Gero zegoen, neska do mutilera karrari bat, txitxitrinkoa. Txitxitrinkoa. Horiek nondik atera zen dituzten. Txitxitrinkoa asmatu zuen Fernando Rey itzultzaileak. Eta bere hitza da, berak asmatu zuen txitxitrinkoa, eta gero zeon bestea jogurtzane. Bai. Eta orduan, ean bi, txitxitrinkoa eta jogurtzane. Eta azken boladan entzun duzu bat berria esan duzuna, hau liburuan egoteko moduko da. Jolien, bain bote prontuan horrela. Nik ere beti mundu horrekin lotuta, baina nik uste dutela nera bezaroan faltatu zezigula hitzak, sin más, porra okerre ondoren jandari gozea sartzen zaio. Eta gero jaten duzun txutxeria horri guztiari, gaztelaniaz izen ezberdina ditu. Pajaron. Pajaron, pajarraka, guran horrela... Bai, bea, hoi, ja, bilogei galdetu eta berko nik diot, baina hoi pentsatu nuen, kasmatzen dituzte, goiziamen. Euskeraz izan nahi dikela porrostea. Postrea eta, bueno, bai, ulertzen da, ez nahiko evidentea da. Bai, ondo. Bai, bueno, horrean Baina itzagin norbaitekin hori aurrera eramateko, Baina hoi, gainera, ariketa horiek oso politia dira, ze momentu batean, zu, kuadrilan, eta batez ere, segun ze ordutan eta nola, honi ze izen jarriko diogu, Ba, horrek funtzionatzen du, horrela sortu dira gauza asko. Bai, liburu horretan ere beste ideia deigarri bat apuntatu nuen hemen, dela Euskaldunon arteko 10 tribuak bereizi zen dituztela. 10 talde norberak euskararekin duen jakintza maila harremana eta horre antolatuta. Bai. Batzuk ziren euskainola naiz eta erronago, euskali irimix, hor gustatu ditzetan mixkalkia hitz egiten duen jendea. Hirietan euskalki ezberdinetatik jaso eta asmatzen duen ez dakit horren Bai, eta hori da marabila bat. Bai, ez? Hori da marabila bat. Bai. Hori norbait doanean unibertsitatera, kanpora, ikastera, eta gero Hori da. dator konglomeratu Bai. batekin. Bai. Bai, eta, a ber, baina hori gertatzen ari da gero eta gehiago. Nire biloatako batek, jo, erdia Tolosarretz egiten du, eta beste erdia egiten du markinakoa. Eta orduan, nahazten dira, eta orain, ja, itzela, Tolosako hitz bat bihurtzen ari da, ez horrengatik bakarrik. No? Gero eta jende gehiago da. Lagunak dituelako. Bai, eta gero, bai, unibertsitatea, eta itzelak balio du, itzela hitz erabiligarria da. Eta orduan, oso desberdina da zu Tolosan esatea, zer moduz eta ondo. Eta zer moduzko kontzertua, ona, edo esatea, itzela. Eta zera, ona baino gehiago. Bai, zematen dio ja beste ukitu bat. Bai, Ez? bai. Ni beti esaten, no? Ez da gita ipatzen, no? Baina goizeko ordu bitan Tolosan, batek galdetzen baizu, zemu zaude, ez dakizu galdetzen nahi dan, osasunari buruz, baina esaten bali maizu, segun nola beiratzen izun, zelan zauz, ja, aldatzen da. Baina horri Tolosan zera esan nahi zelan zauz hori zera. Behiratu imarko egoera, baina Nago diferentea. imaginatzen edo ligatzeko edo droga saltzeko. Bai. Eta orduan, baino ja intenzionalidadea diferentea da. Horregatik ezkera desberdinek ere balio dute horretarako, ez? Bai, Bai prefosta. prefosta.
Hori da, noskiren parekidea. Bai. Eta orduan, hori ere, pixkat ez da una balima da, ez da goza, bai noski, edo esatea, bai Ja. prefosta. Ez du, ja, zesan du. Ondo, liburu horretan, horlako... Irakurri nezue. Ibili naiz, bai, ez dakit, ni repasatu Martina irakurri du, nik ez sentitzen dut. Janan gauzak prestatzen Titulua ditugu. bai. Bai. Vale. Lapurtu dut la casa del libro. Oso ongi. Irakurriko dut gero. Orain aipatu ditugun humoretik ere badu, liburu horretan badu zatiak, baina gutxi gora bera planteatzen duzuna, eta horretara june genuen dela, Euskara, ja 2019 horretan, bide gurutze moduko batean ikusten zenuen, edo hori zen aldarrikatu nahi zena, nolabait dei bat egiteko, bi aukera daudela, eta erabakiak hartzen jun bar garela, nahi baldin badugu, bide konkretu batetik jun. Bai, eta hor nik uste dut hori, idea hori gainera, reflexio askotatik, eta jende askorekin egindako reflexio askotatik, eta jasotako, eta nik hori 11 aldiz aipatu izan dut batez ere puntu batean, zentratuz, eta batez ere gainera hemen elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean, beste zonaldetan agian nabardura batzuk emarko genituzke, ez? Baina hemen, praktikoki, esango genuke, 25 urte azpiko gazte, aurre eta gazte guztiok, kenduta kanpotik etorri dienak azkenen gortu hauetan, euskararen oinarrizko ezagupena baduzuela, o badutela. Beraz, idea zan, edo lortzen dugu, ja, euskararen ezagutzaren universalizaziora heldu den belaunaldi horrek urrengo 10-20 urtetan erabileran ere jautzea handi bat ematea, eta orduan jarraituko dugu normalizazio bidean, edo ez dugu hori lortzen, belaunaldi horren seme alabek ikusiko dute, guraso guztiek badakitela, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko dute, hau zertarakora. Eta hori da, adibide gertu bat aipatzarren Irlanda. Hau zertarako da? Eguta sentsazio bat gazteen artean? Bai, guraso guztiek badakite ez dute egiten, ni zergatik ari naiz euskaraz ikasten, hau zertarako da. Orduan, eta hori da Irlanda. Momentu honetan gaina debate puri-purian dagoelakoan, ez? Orduan hori izan pixat bidegurutzearen ide asko laburtza da, horrela kontatzea, asko zere faktore gehiago daude, eta uste dut bide horretatik etorri direla geroz beste hainbat kontzeptu ere, ez? Eta hor dago jauziaren kontzeptua, hor dago larrialdiaren kontzeptua, hor dago indarraldiaren kontzeptua, hor dago inpasaren kontzeptua, baina uste danak gabiltzala puntu berean, ez? Eta da, bide sinistezin bat egin dugu, eta hori kanpoko jende guztiak aipatzen du, euskararekin gertatu dena praktikamente ez da inun gertatu, hain hizkuntza diferentea izanik, hain hizkuntza galtzear zegoela izanik, hau ez da gertatu. Gasteizko fenomenua, Europan ez baitago illa, beste inon. Orduan, baino iritsi gara puntu batera, nun edo beste indarraldi bat, beste jauzi bat, beste irtenbide batzu, beste neurri batzu gartzen ditugun erronka berrian aurrean, edo arriskua daukagu atzera egitekoa. Bueno, hori zen planteamendua. Nik uste aukera handiak ditugula aurrera egiteko, baina horretarako ere pilak kargatu inberdiela, eta hemen bestelako esango nuke bestelako neurri politikoak, bestelako ikuspegi sozial bat, bestelako herritarren engaiamendu bat ere behar dugula, eta hori landu inberdala, hori ez da gauetiko izera egiten, eta fase hauek ere ez dira 2 hilabetekoak, hau da prozesu luzeak dira, ez? Egin kontu, ari gara hitz egiten bizi berritze prozesua, 60ko hamarkadan hasiteko bizi berritze prozesua. Ni 60 batean jaio nintzen, eta nik ezautu dut Tolosako bilakaera. Esate baterako. Nik, eta hau askotan aipatu dut, berriro aipatu dut. Nik 14 urte nituenean, Tolosan etzegoen gazte kuadrilla bakar bat ere, 14 urtekoa, euskeraz ari zanik kalean. Denak, eunekon, erderaz ari ginen. Baina etxean hitz egiten zen? Batzutan. Ez gehiagitan ere. Eta hortik, 0 erabileratik, momentu honetan, 160ko erabileran gaude. Faktore asko daude tartean, inguruko herri txikiak, gauza asko daude. Baina hortik gatoz. Ez dezagun hori ere asko. Uste dut,
perspektiba horretatik, bidegurutzearen irea hori da. Hemen egindan ahalegin sozial erraldoia, eta euskararekin batera gaina beste gauza asko ekarri dituena, Europan ez dauka illa parekorik. Orduan, bai, baino guain, zer behar duenek. Eta da, belaunaldiak aldaketa bat dago, ikuspegiak aldatu dira, egoera soziopolitikoak aldatu dira, egitura makroekonomikoak aldatu dira, eta bain zer egin behar dugu. Ez da duzu erantzuna. Nik aldetu nahi nizun, hori, ideia hori, gazteek aldutela ez eduki argi zertarako den euskera. Eta guk manejatzen dugun hipotesi bat bada, garai batean lotu izan dela euskara, zuk esan duzu bezala horrelako borondate sozial aurrerakoi batekin, ez dakizu giro hori ere bizi izan zenuen, zeinaten euskara lotzen zen borroka askatzaile batekin orokorrean, eta bizitzaren hobeguntza batekin, eta abar. Autopolitiko bat zen ere euskara zatzen. Bai, neurri handi batean bai. Eta gian hori dela, berezkuratu zitekeen zergatik hori. Bai, nik uste hor daukagula, zergatik asko egon daitezke gainera, ez dago bat bakarra. Uste dut hemen jendea zergatik ikasi euskara. Zergatik nahi zuen jendeak euskara ekarri. Azken batean, bazegoelako frankismoaren kontrako giro bat. Baina atzera jotzen balin badugu, nik esango izuet, badago eslogan bat, eslogan publizitario bat, Laster 500 urte beteko dituena. Nik ezautzen dudan eslogan publizitariorik zaharrena da. Eta da, euskara jalgiadi plazara. Idatzi zena 1555. 500 urte pasa dira, eta ari gara esaten euskara jalgiadi plazara. Beraz, 500 urte hauetan, egon da hemen komunidade bat, eutsi nahi izan diona. Bere hizkuntzari, bere nortasunari. Horretik batzuetan, frankismoan zentratzea, botatzea daño. Zertzegoen orduan, zergatik Etxeparek esan zu, mekauen la leche ni liburu bat euskara zeiko. Ze hori izan, Etxepareren irakorri lehenengo horria, eta da, inork ez duela egiten, da gaina esaten du, zeren baskoak baitiretan, eta etan baita zientzia guztietan jende handia, eta inor ez da saiatu bere hizkuntzaren alde egiten, eta ari da seinalatzen jende handia esan du. Nik egin gut. Larramendi irakortzen zu gutxi gora berdila da. Me caguen la leche. Zuten esaten beste gauza bat, apesa zielako. Eta orduan, badago justizia sentimentu bat. Uste badago la pertenentzia, identidade, komunidade zentzu bat, eta justizia nahi bat. Esan ez, gure komunidadearekin, gure izuntzarekin gertatzen nahi da, ez da justua. Hau, konpondu nahi dugu. Eta horregatik hori beti lotu da ere, justizia zentzu horrekin. Leku eta esango nuke etapa bako izan oso diferentekin. Eta baita ere, pixat ikuspegi komunidade, ikuspegi batetik ere, baita joera oso defensiboekin batzuetan. Eta orduan hemen, azte malimagara historian zehar ikusten, Euskaldunei buruz zer esan dan, Euskaldunak dira, Euskal adjetibo guztik, dauzkau, segun txarra batzuntzako eta bestentzako. Orduan, baina beti egonda bai, uste dut, biziraupen hori, garapen hori, lotzen da bestelako balio batzuekin, eta uste dut hor ere bilatu behar ditugula, ez? Eta azken batian bada, hizkuntzak esaten da komunikatzeko direla, bai, baita inkomunikatzeko ere. Eta diferentziak markatzeko ere. Hori ala da. Eta orduan, komunidadeak ere, norberak bere nortasunaren defensare oso hartzen da, baina hori egin daiteke oso balio atzerakoiekin edo balio aurrerakoiekin. Eta horiek Europan ikusi dugu, bi kasuak ikusi ditugu. Eta hemen, uste dut, hori da landu beharreko kontu bat ere, ez? Eta gaur egun, etorri berrien gaia daukagu mai gainean. Oso gai komplejua, oso gai manipularria, ertz asko dituena, baina hor jokatzen dugu etorkizunaren zati bat. Ikusentzunezkoak, ekonomia globala, gu, nun egongo gara hor. Zer konsumitzen dugu? Nola konsumitzen dugu? Gure hizkuntza eskubideak ematen ditugu, hor dauzkagun mobileak, euskaraz konfiguratuta ditugu, ala ez, esatu ere bat, galdera txoro bat, bale. Telebista, ze nahiko zenuke ikusi telebistan, dokumentalak, ja. Baina ze ikusten dugu, gero ikusten dugu bakoitzak, eta orduan, egia da, hor,
asko jokatzen dugula ere, eta, bueno, gobernuek badaukate bere responsabilidadea, hor bestelako neurriak ere beharko ditugu, etorkizun hurbilean, baina nik uste batez ere, ona iritsi balin bagara, izan da beti herritarren nahiari, herritarren bultzadari, herritarren borrokari esker. Eta hori izango dela, herritarren atxikimendua da oinarria. Hori galtzen bali badugu, beste guztia alperik izango da. Herritarren atxikimendu orde ez da aski, ez da nahikoa. Eta horrek behar du, bultzada politikoa, bultzada administratiboa, bultzada ekonomikoa. Ez, eta momentua orain bada bide gurutze hori larri hori esan duzuna, edo euskara lotzen da balio aurrerakoi batzuekin, edo izan daiteke ere bai lotzea guztiz balio atzerakoi batzuekin, idea xenofoboekin eta hor gotortzea, ez? Komunitate txiki baten superbibentzia eta arrizko horiek beti egon dira, baina, bueno, gurean bezala aldameneko bizilaguneak ere ikusten dugu, nun dabiltzan. Eta nik uste kasu honetan gainera, arriskutik arantz ere, ari dela gertatzen, askotan euskarari buruz hitz egiten du, eta gaztelaniari buruz, eta frantsesari buruz hitz egin dezagun. Eta hor gertatzen ari den ere balio aldaketa horretan, hizkuntzak ere badu. Askotan ez da hori aipatzen, baina hizkuntzak hor ere badu garrantzia. Ez da kasualidadea, frantsesak, espainola baino gehiago, baina frantsesak izan duen bere buruarekiko harrotasun hori, nola bideratu dan momentu honetan eskuin parametroetara, eta nola ari den hori indartzen, besteak beste frantsesaren imperioa goti berar hori dago, eta ohartzen dira. Guen dela gutxi, eta behin gehiagotan, egin dut galdera, Donosti ingurun, Donostiko magisteritzako ikaslei. Eta aldeotu, zuetako zenbatek ezautzen ditu momentu honetan arrakasta duten, eta frantsesez kantatzen duten bi talde edo gehiago. Ita inork ez ditu ezagutzen. Donostin gaude Irun eta Hondarribiko jendea dago. Inork ez ditu ezagutzen frantsesez kantatzen duten taldeak. Zei da gertatzen? Frantsesa, Frantsesa da. Baina zer ari da gertatzen? Erreketoia janduela guztia. Ari da gertatzen, kultura anglosajoia janduela, kultura frantsesak ez duela lortzen, Irungo Santiagoko zubia pasatzea. Eta daukate, la francophonie, la grandeur de la France, Mirage, G8, hori guztia daukate. Eta ez dira kapaz Irun. Musika bidez, ez naiz ari filosofia bidez, musika bidez, egunero konsumitzen dugunetan. Orduan, hizkuntzen arteko harremanak horrela daude. Eta horrek gero dakartza, ondorio batzuk. Eta nire ustez, esate baterako, Frantzian, Lepenen gorekadaren oinarrian ere, badago aspektu hori. Ez musikaren abakarrik, baizik eta ikustea, munduko hizkuntza nagusia, kultura nagusia izan zen hori, imperioa, nola, gainbera, ari den. Eta zeiatzea berreskuratzen identidade nazional bat. Eta orduan, hor, eta gu ere hor gaude, saltza horren erdian gaude. Eta hori da giroa Europa zoan, edo estatu batuetan, gainbera imperialistak ekarri ditu berriro, ideia atzeragoien eta antolakunde fasisten goratzea, giro orokorra da. Eta orduan uste dut, Euskal Herrian badukagula ekarpen interesante bat. Egiten ari garela ere, baina hortan, eta de hecho, ekarpen hori ere hemendik kanpo oso baloratua da. Zateko, hemen gertatzen ari dana, oso leku gutxetan ari da gertatzen. Eta uste dut hor, klabe batzuk badaudela, eta klabe komplejuak ere. Hemen ez dago txuri eta beltz, leheno euskainolarekin esaten genuen bezala, uste dute prozesu oso komplejoak dela, askotan Euskal Herrian oso dikotomia zaleak gara, eta igual ikuspegi holistikoagoak ere beharko benituzke, pizkat gauzak behiratzeko. Zer iruditzen dikotomia batekin amaitzen badugu, justo? Ez que dago dena pentsatuta, Ez, prestatu dugun azkenengo gauza delako, apurua ja... Usten diazue gauza bat egiten? Noski. Eman, hau da hobea. Hau esti bat nahi bauzu, berde hori. A ver. Mira. Bueno, bukatzeko ondo du. Guazen bukatzea pixat. La Marseillez. Mantxiago talde berri baten abestia. Gaur egungo giro korapilotxu ontan zentratu gara. Ez, oso ondo, ideia da apur bat harinago jartzea eta erdi brometan hartzea. Ea, orain planteatuko dizun elementu hauetako bakoitzak, bakigu dikotomiaren arriskua, euskarari kalte edo onura egiten dion, zure guztez.
Ui, ze Vale. peligrosoa. Bai. Zerbait oso a polemiko ver, ateratzen bada, moztuko dugu eta ez dira bere zein polemikoak, nik emango ditu, a ber, ze Zuk emango, euskarari kalte edo. Broma da. Neria Galdetu genezake- garbia da, kalte, etxe kalte beti. Lehenengo da, esaldi hau. Gazteizkoa edo plentzeko izateko ez duzu hain gaizki egiten euskeraz. Hori esaten duen jendeak... onura Kalte edo- egiten du. Kalte egiten du, ezta? Bai, ez? Bai, Hori erraz uste genuen. Vale, beste bada, euskararen egunean, eskoletan, eskupilota eta txistorra... Osea, euskara beti lotzearen joera hori, nahiko burua usteak sortzen ditulako, beti lotzea, kirolekin, mutxapelketa eta abar. bai, nik uste, a ber, agian kalte gehiegi ere ez, baina onure ingo lioke beste gauza batzuekin lotzea. Txistorra ipatu zu, eta ona balin bada, tira, baina, bueno. Egia da, ikasle musulman gero eta gehiago daudela, orduan txistorra ere... Bueno, baita. Alternatiba bueno, jarri tezka aukera diferenteak. Eso, eta, bai. Beste bat horrekin lotuta eta signaturizazioarekin eta eskoletan, klasetartean, euskal musika jartzea. Eta horrelako... Hori onura gabe, gauza- esan daiteke. Baina trauma eragiten diezu ikaslei, Ari zara jendea zigortzen, berandu heltzeagatik ez duelako... Osea, Bueno. entzun duelako zuneren abesti bat eta esan du. Ja, Ni gelditzen berandu naiz iritsi naiz. pasilloetan, bai. Nire Bueno, ustez, iritsi da hilea goiz eta entzungo du osorik eta gozo. nire ustez hor refinatu behar da metodo konduktista hau, egin behar da, klasetik ateratzeko eta patiora joateko euskarazko musika jarri, eta klasera sartzeko espainolezko musika ipinit. Bueno, vale, Eta horrela, konforme, ados. diskotekan daudenan eta regetea jarri... Ze behin Ados. fabriketako ziren hoiek, orain dira peio reparatzen abestiak. Bueno, vale, venga, Beste bat. bota. Ez dakit ezagutuko duzun, Luisito Comunica deitzen den, da mundu hispanoparlanteko youtuber handienetarikoa, sindudari gabe, eta da mexikarra. Eta egon zen zarautzen, eta egin zuen honako laburpena, euskarari buruz. Aber iruditzen zaizun hau, onura edo kaltegarria dela. Se llega a contar que las personas tenían que enseñar la lengua euskera a sus hijos, a sus nietos, completamente a escondidas, porque se corría el riesgo de que por hablar euskera pudiesen ser sacrificados. Zer iruditzen? Ba, Hiru exagerazio milioika bat. bizi. Bueno, humore puntu horrekin ondo, baina egia da gero, a ber, ni ustez fake newsak ere, a ber, bada hor histori bat, eta da, iruditzen zait, exagerazioak gero gure buruaren kontra ere itzuli litzezkela. Vale. Ze gero hori edo zeinek esango, hori gezurra da, eta gaina demostratzen dut. Orduan, nik uste, eta exageraziorako joera badaukagu. Bueno, guk eta aldamenekoek ere bai, hori da. Bueno, lo de sacrificar iruditzeko Bai, da. Gainera ez du datu historiko bakar bat ematen. Ez du esaten noiz gertatu den, maten du dela... Ematen du gaur egun ere gertatzen dela. Bai, eta gaina euskaldunok badaukagu hor arrisku puntu bat, ez egu bagara exotikoak neurri batean, eta Bai, bai. orduan egia da euskaren inguruan, euskaldunen inguruan asmatu daitekela zer gauza, eta jende askok sinistu egiten du. Hoi forgatuta daukat, egin daukat eta forgatuta. Zer da gauza lokoena. Nik entzun dut, badagoela euskara Babeleko dorretik zuzenan ekarritako hizkuntzetako bat izan Bueno, daitekeela. olakoak Bueno, asko dikela. daude, eta munduko hizkuntza guztietatik, eta ni neonek behin inusenteun batian, botan Amazonian deskubritu zutela, Australiako ikerlari batzuk deskubritu zutela, inoiz beste gizakiekin harremanik izan gabeko tribu bat, eta beren hitzetan euskararen arrastoak zaudela. Orduan, deskubritu zutela, hori izan zitzezkela bi hipotesi, bat azan Pizarrorekin eta joandako euskaldun batzukan bere tropatik alde egin zutenak eta basoan oianean sartuta bar, eta bestia zan Lope de Agirrek gauan viaje egin zuenean, eta batzuk ere alde egin zutela, eta ze gainean bazeukatela oinatiko ukutxo bat izatu. Oinatiko gauamia, ez? Eta jendeak sinistu intzun, bueno, gero mapa bat jartzen nun, eta argazki batzuk, eta Paper bat, ikerlarien izenak, eta nungo hasien, zekaro, ikerlari australiarrea, hoietako baten ama leketuko zan, horrez izan bat. Bai, jendea sinistu iten du. Ona. Eta azkeneko nahi baduzu da, euskararen eta euskal herriaren exotizazio horrekin lotuta, joera guzti hori, esateko, euskara ze berezia den eta en euskara no existen las abuelas.
En euskera existen las amonas, que significa buena madre. Horrelako etimologia... Sare sozialetan erdi fantasioso bazoiko hori. horrelako... Nik hor zalantza ditut kaltear, porque jendeak interesa sortzen dio. Inofensiboak iruz. Oiek, Bai, bai, ez? bai. Zan ezut, pues, baten batagian liluratzen da, bai, eta, bueno, gero egia da, bueno, zorrako gauzak hizkuntza guztietan ere esaten direla, eta, bueno, pues, ondo asmatuak balin badaude, pues, batzuk egia da graziosoak dela, eta, gero hemen badaude eta da Euskaldunon afizioetako bat, eta da, parentesi artean, timologia. Barras, Ostra, bai, zerren barras. Bai. Orduan, etimologiatik, Se la pela. timologiara, Timologia hori Barras. Barras da zuk, bueno, eman diogunan botoiari momentu guztietan esan duzu barrak. Rap munduan esaldi bat da barra ditzen zaio. Lerro bati. Bai. Olen horretik lerro bat Baina botatzen oso dago ona. bitzean. vale. Baina hoi, egia da, eta Bai. hemen timologia Bai, guztiz. asko Joe. egiten da. Nik ezagutu nuen tipo Eta egingo da. bat, esaten zuela, Pangea zeneko garaian horre euskara hitz egiten zela, eta daudela euskararen arrastoak munduko toponimia guztian, tipo, Hala da. Deuslan, dela, eserrez zegoen, hori zubizten duzu. Hori da, Deuslan, edo Islandia zela Islandia, tal cual. Islandia, Irlanda, Irlanda, Ibai Lasaia, Nilo. Hoi da Euskalduna. asko atera daiteke. Nevada, Neba? Ah, ostra, vale. ba, Nevada, Arizona, Boston, Saskibaloia, anasmatu zen. Oregon, ere bai, ez? Oregon, Idaho. Iririk itxusiena, pasa dena. Ostra, denetik dago, Denetik dago, bai. Frantzuk esan zen nuke Euskalduna. baietz, Pangean euskaraz hitz egiten zen. Dudeiro. Euskainoles hitz egiten zen, de hecho. Agira. Urturako bat. Horregatik dago, kolorau. Bale, gure parte zauzen guztia, daramagu ordutxo bat, ez dakit gelditu zaren zerbait esateko gogoekin, edo zerbait... Nahiko esan dugu ja, jende lo hartzen ari da, mesedez Gomendioren bat, edo... Bueno, gomendio bakarra dago, ez? Egin. Egitea. Eta egin. Bale, eskerrik asko, Kike, etortzeatik hau izan da Mila esker. Erjanaren kapituloa. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta.